Kaixo diasporako lagunak, Edurne Benito del Valle naiz, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea eta hemendik aurrera diasporako arduraduna Marije Fullaondorekin batera. Sotako batzuk ezagutzeko aukera izan nuen Argentinan, Bahia Blancan ospatu zen Euskal Astean, eta Uruguaien egon nintzen ere, baina munduan zehar zaudeten euskaldunak asko zarete, eta beraz denbora barko dut oraindik zuetako guztiak ezagutzeko. Bien bitartean, hemendik komunikatuko naiz zuekin. Denok hainbeste maite dugun Euskal Herriaz hitz egingo dizuet, zuen interesekoak izatea espero dudan gaien inguruan. Gaur adibidez, Euskaraldiaz eta horrekin lotuta euskarak bizi duen egoeraz, Euskaraldian bete-betean sartuak gaudela aprobetxatuz. Baina zer da Euskaraldia? Ondo dakizuenez, euskaraz dakigunok gero eta gehiago gara, baina erabiltzen dugunok ez hainbeste. Ohitu egin gara, gazteleraz edo frantsesez hitz egiten, euskaraz dakiten edo behintzat ulertzen duten pertsonekin. Eta kosta egiten da ohitura hori aldatzea. Eta beraz, euskaraz hitz egitea. Euskaraldia, hizkuntza ohitura horiek aldatzeko dinamika da. Ariketa kolektibo bat. Baina nola parte hartzen da? Izena eman behar da eta rol bat aukeratu. Ahobizi edo belarri pres. Ahobizi bazara, Euskaraldiak irauten dituen 11 egun hauetan zehar, euskaraz bakarrik hitz egiteko konpromisoa hartzen duzu. Aldiz, belarri pres bazara, esan nahi du euskaraz egunero hitz egiteko gai ezalela, baina prest zaudela euskaraz hitz egin diezaizuten eta zu ere zure neurrian erantzungo duzula. Euskaraldia dinamika esanguratsua da. Euskararen aurkako oldarraldi sistematikoaren testuinguru batean. Azken urteotan, gero eta nabarmenagoak direlako euskararen erabilera instituzionala eta soziala mugatzeko saiakerak edo ahalegin juridikoak. Adibidez, Espainiako auzitegiek bertan bera utzi dituzte udaletako hizkuntza araudiak eta horren ondorioz atzera pauso larriak izan dira administrazioan euskararen erabilerari dagokionez. Adibidez, udaletan lanpostu batzuen euskararen ezagutza eta erabilera nahitaezkoa izatea baliogabetu nahi dute. Hori guztia testuinguru zabalago batean kokatzen da. Euskararen normalkuntza prozesua arriskuan dagoelako, batez ere arlo publikoan. Eta zentzu honetan, Euskaraldia praktika interesgarria dela iruditzen zaigu. Hemendik aurrera, euskara babesteko politika publiko indartsuekin osatu behar dena. Horretan ari dira, eragile euskaltzale, eragile sozial asko, baita Euskal Herria Bildu ere. Hurrengoan, kontatuko dizuet zelan joan den ariketa kolektibo hau. Hori eta gauza gehiago ere. Beraz, laster arte eta ondo izan.